Zuzunien zeharka erabakitzeko eskubideekin, baina arlo oso ezberdinetan, guk nolabait kultura eta hezkuntzatik euskeran gaix atara dugu baitxe, eta euskeran arluen batez bezentraguare berton erabakitakoe aurrera ataratzeko kapazitatean eta erobaita mehatxuak ekiditzean, batez be Espainiako auzitegiek nolabait askotan egingo erabaki asko hartzera gozatzen daudelako edo eta kondizioa egiten daudelako, osasun arlua behartu du eremu sozialean eta nolabait erabaki zuzenagoak izateko aukera, berton ikusten ginen nolabait gestio zuzen eta hurbilau batek gure osasunai hobekuntza bat ekarriko zitzela, osasuna zentu zabalien hartute, ingurumena eta beste aspektu batzure kontutan dukina, eta gero demografia edo eta biztanlerian gaixe hartu dugu, bi adar ezberdinekin, lehena esan jaiotze tasa sustatzi eta apur bat hemen zahartze bati nola aurrei gehi kanpotik etortzen dien emigrazioen inguruko gestioen inguruan behibigaritze egiten, eta bigarrenik Euskal Herri barruan lurralde desoreka badauela, lurralde batzuk ustutzen ari dela eta beste batzutan kontzentratzen, eta fokua horri pintzea be importante izango zela.